da gogoa eta egitea eta aztertzea zertan daude Nafarroako euskal idazleak gaur. Eta ze bilakaera izan duen euskarazko literaturak Nafarroan azkeneko 50 urtetan eta ze harrera izan duen. Erakunden aldetik, kazetarien aldetik, herritarren aldetik eta bar. Eta guztiok ere nolabait euskal literaturaz pertzepzio handiagoa izan dezagun, irakurle gisa eta bestetik nik uste dut balio beharko luketela jardunaldi hauek kultur eragile diren guztiak izan instituzioetatik edo beste talde batzutatik guztiek ere gehiago errepara dezaten eta ez daitezen atzendu euskal literaturaz askotan gertatzen den bezala.